lehenotik etxeguk eta pixket ibiliziela eta jakinda da, pixken ere kasaka, ez? Etxien da hola kolpeatzuk eman, eta hola hilintxean, baina, bueno, afizio zeun dipe, ez? Tarteka pixket ibili, eta hola. Eta gero, 18 urte etxego neola, 2009 uste zala, biko harrian hartin errekio lapustu da ezela ingenun. Euskaldunan tipikoa, postua eta erronka eta ez dakizeik, eta hortxe, biko harrian hartien, eta galtzezun koharriek, irabaztezun nahi, lasturren egun pasi epa bertzon. Eta gaina toreatzea. Ibilitxea, eta hola, eta, bueno, hortitxi pixket hasi itxian, urtien zibizio mato beste. Aurrena jakin edia, pike hortan, zen gertatu guan, zenbat lagun, nola guan histori hori, nola izan guan? Zenbat etzegea, baina, 10 bat hola izango itxian, batzu txingakin, besti zaku ematen. Askoitiarrak kontra, beste auzo baten kontra, o nola guan? Biko harria ezberdin, naztute itxian. Eta kasualidaie, beste kuadrian aizkoan nuana, oine aurka biltzeula, ez? Mikel Arreñaga. Bale. Eta beha ja aizkora munduan gehiago sartuta zitxoni baino, edo... Ez, orduntxe haziguan. Orduntxe ere bai. Izan, apustu hortako eta haziguan pixket. Zenek irabazizian apostu hori? Gu irazinean. Gu irazinean, da... Eta hola, gero urtien ezizio mato besteo eginean, baina ikasketak indare nahiko lan, eta 3 bat urte arte hola, ez ginean, ez dara jarraipen handik eman, ez? Eta gero ja bai ikasketak eta bukote guen. Zenbat urte askaki guain ba? Niko ino tamabi. Bale, gaztu ematek. Ondo konserratzea juguta. Ondo, haundilla txikillagatik ez, haundilla ba izmaino, letxe. Ondo, eta zezan bernian, eta orduan hasi izan buru belarria, o nola izan dituan aurratzoiek? Bai, hauxe, 3 urtekin hasi itxean, 3. mailan erten, eta, bigarren maila pasa itxean, ez? Eta gero berriz, 2. maila jokainen urrengo urtien, eta bai Gipuzkoako rankinin eta Euskal Herrikun, lehenengo maila pasa itxean, ez? Eta pixket konturatzeako, onenan aurka, ez? Eta hola baina, ez, guztua. Gero hor urte batzun poderioz pixket ikasi eta eskarmentu pixket hartu, eta hor aizkoran egiten zeintzuk ituan nire referentiak, zein familian figatzeitzan o kanpoko ataz figatzeitzan gehiago? Bueno, hasi itxean ez eta etxeko zehakin eta hola, familiu gehien bat, ez? Akitxe hasi guan aizkoran, gero airi probata pasago, baina gaurrutik Luzien kontrata justu intzian, ez? Gaitzizena justu handitxik zetorrek, gaina. A ber, kontatu zako hori, Luzian kontra intzialako ditzeate txikillak, a ber, kontatu zako ondo historia. Bai, Luzioan, 1950 hamarkadatan, eskolai honetako, ez? Eta gaztizela bate 18 urte eta besti 19 euskela, eskolan apustu jogo ziren, eta handitxik, ez? Gure atxilere zuan oso txikile, baino besti guan kriston izkuan, ez? Ia 2 metro guan, eta handitxik, zetorre bai, gaitzizena. Eta horregatik jarri zioten honei txikila eta bestiai Luzia. Ahi bala leche. Eta gero, osabare aizkoran da, pentatoloien da, ibiliuan baitare, eta aikere bai, ez? Orduan nire lehenengo referentiek, etxekuek, ez? Esango nik, Eta gero, entrenatzen Angela Rospiekin ibiltzen dago baitare, eta ere aizkolai onditxe izin dagoek, ez? Eta, beste referente bat gehiago, ez? Baitare. Bueno, eta hori eta gero, nola etorrituan lehendabiziko maian eonian aurrenengo txapela, o nun izan nuen lehendabiziko garaipen bat goratzekena, hola eharra? Bai, nizan honike, 2019ko udan, ez? Gipuzko lehenengo maiako finala irazin unin, pixket, espero gaeko txapel bat izen zala, ez? Espero lanina egitxean, ez? Gotiko hori lortu alizeteko, baina aurkarik eta ere, pixket, nahiko urruti bezala ikuste itxean, ez? Baina, egun boroi jerten nuan, neure ondo bilaun itxean, eta lan hau eta eurra eman. Eta hori zaunik aurrenengo txapela hola. Ondo. Eta hortik aurrera, segia, desente txapela eta desente premio irabazitukela, ez da? Bai. Zenbat txapela azkaia? Egizezan... Kontua galdu? Oin hola bote prontuen, hola galdute, ez nik esango zehazki esaten ez, baina, guztire 8 bato. 8 bat azkak. Eta horietan zeindek presiatuena? Nik esango nik txapelan aldeti, Gipuzko bi txapelak eta lehen urteko txapeketan nagusikoa, xerpako esango nik. Eta gero kopa bezala, txapeli ez dela ematen, urrezko kopa ez, horrek urtekoa. Hoitxeko, kutxunenak,
hiru lau etxek. Bueno, bai. bueno.